Pintxoekin jarraituz, gure zonaldeko janari txiki preziatuena, gaur berri bat egiten erakutsiko dizugu. Platera egiteko janari oso gutxi beharko dituzu, normalean frigorifikoan dituzunak. Prezio txikian, denbora gutxian eta zure familiaren gustokoak. Zer gehiago nahi duzu, ekin lanari. Horretarako, boloban batzuk erabiliko ditugu. Supermerkatu edo okindegietan aurkitu ditzazkegu. Hauek, piper gorri eta atunarekin beteko ditugu. Nahasketa egiteko, mayonesaren laguntza ere erabiliko dugu. Hasteko, bolobanak plateran kokatuko ditugu. Nahasketa kristalezko ontzi batean egingo dugu. Atuna lehenengo ipiniko dugu. Ondoren, piperra, baina gutxi batzuk gordeko ditugu amaieran apaintzeko. Eta azkenik, mayonesa. Dena ondo nahaztuko dugu. Pasta bat sortu arte. Koilarea erabili, bolobanak bete ahal izateko. Lehenago utzi ditugun piper xaflekin gure pintxoak apainduko ditugu. Eta tatxan, atuna eta piper gorriko pintxoak. Ze itxura goxoa! Gozea sartzen zait bakarrik gusteaz. Orain zure txanda da, harritu zure familia guztia igandeko bazkarian.